Herri txikietako argolapetan eta metropoli globaleko eszenatoki erabat planifikatuetan, eskoletako korridoreetan eta zoroetan, eta tenpluetan, auzuetan, plaza publikoetan, zentro komunitarioetan, eta barrualdeko hirietako zotoetan, gure giza konplazutasuna, gure aniztasuna, gure aholtasuna, haragian, hatza eta hotza agertzeko sortzen dugun antzerkiaren iraizoko mundua partekatzera erakartzen da jendartetik aritzeko. Eta gogoratzeko. Barre egiteko eta begiratzeko. Ikasteko, baieztatzeko, eta imaginatzeko batzen gara. Trebezia tinkoaz zunditzeko. Eta jainkoak antzezteko. Gure hatz kolektiboa edertasunerako eta errukirako eta izugarrikeriarako dugun abiezian harrapatzeko. Geure burua adoretzera eta ahulduntzera gatoz. Gure kultura ugarien aberastasuna ospatzeko. Eta banatzen gaituzten mugak barreiatzeko. Gizartea dagoen tokietan, antzezpenaren muin gaitziezina azaltzen da. Jendartean sortua izanik, gure tradizioa anitzen mosorroak eta janzkiak daramatza. Gure mintzairak eta ritmoak eta keinuak darabiltza. Eta tarte bat argitzen du gure artean. Eta guk, antzinako espiritu horrekin, lanean dihardugun artistok, geure bihotzen, geure ideien, eta gure gorputzen bitartez bideratzeko premia dugu. Gure errealitateak, mundutartasun osoz eta misterio dizpiratzuz plazarazteko. Iheslari dira gatazketan, eta ez beharretan. Gure bizitza, pribatuan sartzen dira, zerbitzu sekretuak, eta gure hitzak, mozten dituzte gobernu muturzaleak. Oianak hondatzen dituzte, espeziak zunditzen, eta itsasoak pozoitzen. Egoera horretan, zer plazaratzeko premia dugu? Botere ezberdineko mundu honetan, ordena hegemonikoek sinerstarazi nahi diguten nazio bat, arraza bat, genero bat, preferentzia sexual bat, erlijio bat, ideologia bat, marko kultural bat, beste batzuen gainetik dagoela. Areetako eta eszenatokietan artistok, konforme gaude merkatuaren eskari antzuekin, edo geure almenaz baliatu behar dugu, gizartean bihotzburuetako espazioa garbitzeko azalegia. Jendea, gure inguruan biltzeko, inspiratzeko, sorgintzeko, eta informatzeko, eta itxaropenezko eta lankidetza eskuzabaleko mundua sortzeko almenaz.